eta urdinak eta nabila prest, a ver, urdinak. Venga, urdinak eta nabila, batera. Venga, controla tu flexibilidad mental. Controla tu mental eta botako zentroa asistente. Venga, zuria aurrera, laganere. Venga, urdinak, atxa, respera gehiago. Venga, hiru gehiago urdinak. Venga, urdinak ere bai, aurrera, txingen urdinak ere bai, venga. Ongi, gina bonparelaino. Gina bonparelaino, ongi. Zakuko a tres, laranjak, venga, zi. Berdeak eta urdinak ere prest, zimel. Bukatu. Ongi zimel, venga. Itzuli. Eta urdin ere bai, zakuenak. Korrik egin behar duzeno prest. Zuen postuan prest, venga. Kontrolatu, nori bukatzen duen zakukoa, venga. Ja, korrik egin behar duzeno, berdea hasi. Venga, beste buelta bat, urdinetan, bai. Ondo, Sonia, bai, zure lablekura ja, bai. Korrik egin behar duzeno prest azkeneko lanetan. Venga, segi, haupa! Bai, inderraia. Segi, venga, oso ongi, venga, bukatzen dira, segi. Segi horrela. Venga, txurra.